Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Coimbra, uma lição de sonho e tradição, pulenta uma canção. Gaur Iruñeko alde zarrera gerturatu gara, Miren Aierra elkarrezketatzera. Koimbran egona da Miren, Portugalen, Erasmus programarekin. Bidaiatzea asko gustoko du, baina bidaia hau ezer izan gainontzeko bidaierantzerakoa. Bakarrik eta etxetik kanpo bizitzen zen lehenengo aldia izan zen. Eta horregatik gauza asko ikasi eta ikusi ditu. Goazen berekin hitz egitera, ez da? Do amor em Portugal ainda. Coimbra onde uma vez com lágrimas se fez uma história das Inês tão linda. Coimbra das canções tão meiga que nos pôs os nossos corações a luz. Coimbra dos doutores, para nós os teus cantores, na fonte dos amores. Arratsaldeon, Miren. Arratsaldeon, itxaso. Zer moduz? Ongi, Gustora. bai. Iruñan, hemen aldezarrean. Iruñan, aldezarrean, gustora. Fresko egiten du. Hori da. Ongi. Eta zu, bidaiari gustatzen zaizu bidaiatzea asko edo? Bai, pilo bat gustatzen zait. Ez dakit, batez ere, bakarrik Europa aldetik bidaiatu izan dut, baina, gustatuko litzaidake beste leku batzuetan ere egotea. Bai. Zezu joan zinen, hemen goazara, Sanduzelaikoa berez, baina Iruñekoa. Bai. Eta joan zinen Koimbrara Erasmus moduan. Hori da, bai, hori da. 2015ean, atera zen, aurreko kurtsoan, atera zen posibilitatea ez, bateko atzerrira, eta, bota nuen, eta hartu ninduten, eta hori, bota nuen bakarrik Italiara eta Portugalera. Zeren, oso gertu. Bai, oso gertu, bai, oso etxetik gertu, zeren ez naiz inoiz atera, eta pixka bat, egia esan, beldurra, ematen zidan, ez? Bai, nahi zenuen pixkat pausu hori emanez, abentura hori bizi, baina baita ere... Segurtasunarekin, bai. Oso ondo. Eta azkenean, Koimbrara joan zinen. Koimbrara joan nintzen, bai. Portugal. Joan nintzen, Miriamekin, zela, ikasten zuen ere bai gizarte lana, baina bazegoen kurtso bat gorago, bai. Eta, lehendabizi joan nintzen nik gurasoekin, eta, kurtsoa hasi baino pixkat lehenago, aste bat lehenago, edo zerbait horrela, eta egon ginen hor, bidaiatzen, ez? Eta ikusten hiria, batez ere hiria, egon ginen, bai, 3-4 egun, oso gustora, eta aprobetxatu genuen ere bai, pisua eta hori bilatzeko. Zen ez genuen ezer hartu oraindik, eta hartu nuen, hori, Miriam eta biontzat, hartu nuen lekutxo bat, eta hori, hasi zen abentura. Osea, ezaguna zeneukan neska batekin, ez? Hori baitere ematen dizut horrelako segurtasun bat, ez? Ez genuen elkar oso ondo ezagutzen, baina, bai egin genuen pausu guztiak, paperak eramateko eta gauza horiek, egin genuen elkarrekin. Bai, osea, bai, hori ere bai, horrek ere segurtasuna ematen dizu, ez? Ez dakit, ez zaude bakarrik, ez zara bakarrik joaten, gainera, ni ez naiz inoiz bakarrik joan inora, beti joan naiz norbaitekin, ez? Bai, bidaiatu baina lagunekin edo bikotearekin edo... Eta ez dut ezer hasi ez da ere bakarrik, ez? Adibidez, kirolean beti lagunekin, ez dakit, farretan ere bai lagunekin, dena lagunekin, orduan horrek ere, bai, segurtasuna ematen dizu. Izaera espezifiko bat izan behar duzu kanpora joateko, edo izan zaitezke lotxatia ere eta... Nik uste edo nork joan daitekela atzerrira, edo beste hiri batera, edo beste herrialde batera, edo hori. Adibidez, kuadrillako batek, bada super lotxatia, eta egon zen Indobenen, gero joan zen Mallorcara, orain badago Madrilen, eta
kuadrillarentzat batez ere Indobenera joan zenean lehendabiziko aldian, bai. Guretzat izan zen como, joan behar da, benetan, honek, Hain lotxatia izanik, bakarrik, beste herrialde batera, super ondo Egon zen. antolatu zuen bere burua eta egin zituen lagun pilo bat, eta horregatik esan, eta ni adibidez igual banaiz Hori da, irekiagoa, edo, hori, eta begira. Igual baitut, kostatu zaidala igual pixka bat niri, gehiago bakarrik joatea, besteari baino. Besteari baino. Osea, horregatik esaten dizut, badela edo norrentzat. Bai. Eta joan zinenean, nola sentitu zinen, behin familia joan da? Oroitzen, lehendabiziko eguna, jaitsi nintzen kotxetik, ego genituen gauza guztiak logelara, ezakit zer, eta iritsi zen momentua, eta nire gurasoek hartuan zuten kotxea eta bueltatu. Eta momentu horretan, Mirianek oraindikan ez egoen Coimbran. Etorri behartzen, 3 egun geroago edo, Eta, klaro, gurasoia buelta eman behar zuten, eta gelditzen nintzen bakarrik. Sorte honez, Asian neukan Portugal hizkuntza ikasteko kurtso bat, eta, Espainiar pilo bat geunden, eta, 14 edo horrela, eta, hor hasi genuen hor ezagutu nuen, hango kuadrilla. Baina oroitzen du, joan ziren, eta egon nintzen egun osoan negarrez, pentsatzen, zer egiten dut nik hemen, zertarako etortzen naiz, super gustora nago nire etxean, eta batean etortzen naiz ona, gaizki pasatzera, eta izan nuen hor krisi bat, bai. Baina, egun horretan arratsaldean jaitsi ginen plazara, Plaza da Republika ditzen dena, eta, jende piloa dago, Coimbra bada, niretzat, ni bizi izan dudan esperientzia, ikasle hiri bat, bakarrik ikasleak daude, ez dakit, eta, jaitsi ginen, hor kuadrilla guztia, eta komentatu nuen, ez? Begira, joan dira, eta egon naiz, egun osoa, eta esan zian batek, kandela ditzen da, esan zian, ini gertatu zait, berdina, eta horrea, lagun minak bihurtu azten zara hor hitz egiten, eta, guztiak zeuden berdin. Azkenean, ez bazara inoiz atera etxetik, ematen du pizka bat bertigo. Bai. Esan duzu, espainolekin elkartu zinela eta hizkuntza klase horietan, baina hango jendearekin ere elkartu zinen edo gehiengoa zen jende internazionala? Nire hango kuadrilla bazen guztiak espainiarrak. Gehiengoak baginen Euskal Herrikoak, Bitu? Gutxo gara. Gehiengoak Espainia geunden, hor 4-5. Eta, baina, sorte honez ere jolastu nuen hango saskibaloik talde batean. Bitu. Eta horiek baziren, ez guztiak, baina gehiengoak baziren hangoak, ez Coimbrakoak. Eta esaten dut gehiengoak zeren horko entrenatzaileak aprobetxatzen zuen, Coimbra badela ikasle hiri internazionala, eta egiten zituen kanpotar fitxaje nahiko, ez? Nahiko potenteak? Bai, oso potenteak. Zegoen bat Brasilekoa, beste bat Kubakoa. Ke guai! Zegoen ere Lituaniarra ere bai. Eta hori. Baina, orokorrean, baziren guztiak Portugalekoak. Hasiera batean, lehendabiziko eguna, oroitzen dut, sartu nintzela aldagelara, eta ez nuen ezer ulertzen. Zaten nuen, txabala, ber nola, komunikatzen naizen hauekin. Claro, Kubakoarekin ondo, zen biak gazteleraz, baina besteekin, hasiera batean, zailtasunez. Eta Brasilgoa ere baita ere portugesez haiekin primeran. Baina gainera, Brasilgo-portugesa ez da berdina. Ez da berdina, eta ez? Niri askotan, entrenatzaileak beti hartzen nire etxean. Bai. Eta gero joaten zen leidiren bila, edo aldrebes, eta joaten giren beti elkarrekin entrenatzera kotxean. Eta besteak hitz egiten, hasten zen hitz egiten, eta bazen como,
poliki, mesedez, anago ikasten, ondo nabil, baina, ostras, eske gainera, hori, Brasilgo portugesa Ez du zer ikusirik, ez. Baina, bai, pues poliki oso ondo konpondu nintzen haiekin, eta ondo. Eta bazenukan hor helburu moduan baita ere portugesa ikastearena? Bai, noski, aprobetxatu nahi nuen, atzerrira joaten nintzela, hango hizkuntza, naiz eta Portugala, esaten dugu nahiko antzekoa dela gaztelerara, irakurtzen da oso ondo eta ulertzen da oso ondo, baina ulertu haien artean hitz egiten baldin badute, ez da hain erraza. Nik ez nuen ezer ulertzen. Hasieran, ez? Hasieran, baina gero super ondo ulertzen nuen guztia eta hitz egiten nuen ere erraz. Eta, hori, bazen helburua. Eta atera nuen abi, uste dut. Beitu, ze ondo? Daukadala, abi edo. Eta oroitzen naiz, genuela B1 edo B2 ateratzeko azterketa, baina aurreko gauean egon ginen, Kriston juerga bota genuen, eta batzuk altxatu ziren froga azterketa egitera, baina besteatuk ez ginen altxatu, eta gainera egun horretan bertan joan behar ginen bidaiatzera Kaskaiz eta Lisboara. Eta Sintran ere bai egon ginen. Eta priorizatu zenuen hori, beste baino? Bai, egia esan bai. Baina, azkenean bizitza dira aukerak, ez? Eta bakoitzak aukeratzen du. Eta gainera, portugesa ez dakit. Agian, ez dakit, etorkizunean erabili behar dut, edo nonbait erabaten naiz eta beharrezkoa izaten dut, baina, printzipio ez da izan oso garrantzitsua orain arte nire bizitzan. Oso ondo. Eta orduan, bidaiatu egin zenuen asko Portugalen inguruan? Bai, gustatuko izan zidan, gehiago hori bidaiatzera, baina bai, egon ginen Bragan, egon ginen Guimaraesen, Oporton, Lisboa, Sintra, Kaskaiz, eta orain ez, Aveiron ere bai, Figueira da Foz. Egon ginen. Gustatu izan zidan, joatea beko partera. Bai, hor Faro, ez, Algarve. Bai, Algarve leku horretara. Zeren, bazegoen ESN elkarte bat, bazela Erasmusentzat antolatzen zituzten afariak, bidaiak. Ere bai, geratzea juerga ere bai antolatzen zuten. Eta bidai hori izan zen hasieran, eta oraindikan kuadrilla ez ginen asko ezagutzen elkarrekin, eta ez genuen oso ondo ezagutzen ESN, joan bar zinen karneta ateratzera, eta ez ginen joan, eta hori gustatu izan zidan joatea, ez dakit, baina joango naiz. Hori da, beti dago aukera, Portugal ez dago hain urrun, ez? Ez dago hain urrun, gainera ez naiz inoiz egon lehen da bizi, Erasmusera joan baino lehen, eta egia esan bada oso leku polita, oso badira gauza asko zaharrak, eta badirudi ez dituztela zaintzen, agian ez dituzte zaintzen, ez dakit, dirua inbertitzen dute beste gauze batzuetan, baina hori da, igual, Portugalaren... Xarma edo, ez? Bai, hori da. Eta gomendatzen dut, mundu guztiari gomendatzen diot. Eta, izan duzu Oporto, Lisboa, Kaskaiz, leku horien artean zen izan zen gustokoena? Gustatu zitzaidan pilo bat Oporto. Oporto izan zen kristona. Oporton dago horre, zubi oso handi bat, hartatzen dut, eta irekitzen dela baita ere, ez? Bai, irekitzen da, hori da, barkuak pasatu behar direnean, irekitzen da. Eta badaude, egia esan badaude bi, baina famatuena bada bat. Zen beste badago pixka bat urrunago. Eta ardoa ere famatua da, han? Bai, zeren, nik ez nekien, baina han ikasi genuen, badela. Zubi hortatik alde batera, badela Oporto, baina beste aldera badela ja beste hiri bat, ez da Oporto. Bada, ez dut orain ezagutzen, baina eta hor daude ardoa edateko, den da pilo bat, fabrikak eta hor jendea badoa hori daztatzera ardo ezberdinak.
Niri Frogatu pertsonalki, zenituen, edo? niri pertsonalki ardoa ez zait gustatzen, beitu. baina bai edaten genuen bino berde deitzen diotena. Beitu. Bueno, esaten diote dela emakumen Ardoa. ardoa, baina, bueno, tontakeri bada niretzat, ez du zer ikusirik. Esaten dute delako suabeagoa. Pentsa ez dugula ez ere edaten fuerteago, ez? Ja. Baina, bueno. Ba, bai, hori bai edaten genuen, erosten genuen, farra egin bar genuenean erosten genuen. Eta, hori, ba, super merkea. Merkea. Eta gozoa zen, o? Gozoa zen, bai. Ez que nire zait asko gustatzen, eta hori ba, egia da, zaporea baduela suabea. Eta horregatik uste dut, igual gustokoagoa neukala. Bai. Eta hango jendea nolakoa da? Izaeraz edo? Pues, hango jendea bada nahiko itxia. Ez dakite, ez genuen izan klasean lagunak adibidez, bai lanak egiteko, talde lanak egiteko, eta hori bai antolatzen genituela WhatsAppeko taldeak edo horrela. Baina orokorrean ez da jendea oso hospitalarioa edo ez dakit nola esan. Jendea badoa bere airera, gainera han badute, jartzen dute traje berezi bat. Beitu? Koimbran espezifikoki edo? Koimbran, Portugalen, baina Koimbran ikasle guztiak jartzen dute. Baina klasera joateko egunero? A ber, kurtso hasieran jartzen dituzte. Eta, bada, trajea, ez? Neskek eramaten dituzte gonak? Osa, uniforme moduko. Bai, beltza eta alkandora txuria. Eta gero eramaten dute kapa bat, ere bai. Orduan, ez dakit ikusi duzun, esaten dute Harry Potterreko trajeak. Bai. Bertan daudela, ez dakit inspiratutak edo... Bai. Eta, lehendabiziko kurtsokoei egiten dizkiote, kriston, nola esaten da? Frogak edo nobatadas, hori da, bai, kristonak plaza erdian, egitea ez dakit zer froga, eta horrela, hori trajea jarri nahi baldin baduzu. Trajea jarri nahi baldin baduzu? Bai, baina orokorrean egiten du mundu guztiak, Eta, gu flipatzen genuen, zeren gainera hori, niri gutxienez, harritzen zian, hori, mundu guztia, ikusten zenuen mundu guztia, zela ikaslea, jende gaztea, bai. Eta, eske behin esan nion lagun bati, eske ez dago, ez daude, aurrak ez daude. Eta ez dakit, jende zaharragoa, eta hori, ez dago. Izango da, ez? Baina ez da ikusten kaletik. Eta, kaleak ere bai, hori oso markatuta daukate ere bai, oso ez daukate gurpildun aulkiak eramaten dituzten pertsonentzat, ez daude... Maldak edo igoteko? Badaude malda pilo bat, bai, baina super enpinatutak, eta gero errepidea gurutzatzeko oso gutxitan badaude, gehienetan ez badago espaloia. Orduan, ez dakit, hemen ez den izango jendea, gurpildun aulkarekin edo ez dakit, baina horrek ere harritu ninduen. Bai, aldapa pilo bat eta super enpinatutak, baina ez bakarrik Koimbran, orokorrean Portugalen. Portugalen, ez? Bai. Eta adibidez nobata den kontua eta zer nolako gauzak egiten dituzte edo? Orain ez dute ezagutzen baina, ez dut gogoratzen baina badute gauza ezberdinak, ez? Uste dut behin bazeundela hor Plaza da Republikan da como super zentrala, ez? Hemengo Gazteluen parantzaren moduan, edo? Bai. Eta, behin bazeuden guztiak pijamarekin edo ez dakit nola, eta ez dakit nolako froga. Ez ziren oso gogorrak, ez ditut oroitzen super gogorrak, baina... Parre batzuk botatzeko modukoak, edo? Bai. Igual baten bat, egongo zen bizka bat igual gogorrago, baina ez dut oroitzen ez duten inor jotzen edo humilatzen gehiegi, hori. Eta zu egin behar izan zenituen edo? Ez da bakarrik haien goentzat. Bale, portugesen da. Hori da bakarrik portugesentzat. Eta hori, badaude, ez dakit nola antolatzen dute, baina hori, kurtso hasieran eramaten dute trajea, eta gero igual kurtso osoan ez dute beti trajea eramaten, baina baten bat ikusten duzu, igual, ez dakit,
zergatik egiten duten, ez. Zango da, ez dakit, tradizioa edo ez dakit. Eta ekonomikoki eta herrialde txiroa da edo aberatsa edo... Ba, justo nik hasi nuen, unibertsitatean edo, han dago unibertsitate bat, ez? Coimbrako unibertsitatea. Dela UC, deitzen diote, Universidad de Coimbra. Hori da famatua, ez? Bai, badela super polita, baina super polita, Eta, nik ez nuen hori ikasi, baizik eta Instituto Superior Miguel Torga deitzen zen. Eta baziren etxetxoak, como chalets. Baina pisu batzuetakoa, eta baziren la rosa, la verde, la azul. Orduan, batzuetan zeneukan klase txurian, beste batzutan urdinan, beste batzutan arrosan, eta bar zinen batetik bestera, ez? Saiatzen zuten ere bai, beti berdinean izatea, baina, begia da, batzutan mugitu behar zinela. Eta bazen pribatua. Beraz, hor bertara joaten zen jendea... Diruduna zen. Edo gutxienez, zirudien diruduna zela. Ez dakit, beste unibertsitatean nolako jendea zegoen, baina orokorrean, aurritu ninduen ere bai, igual orain ikus dezakezu jende gehiago ez dakita iPhonearekin, baina momentu horretan, normalean, jende diruduna zeukan horrelako mugikor bat, eta bertan zeukan mundu guztia ere bai, marka horretako ordenagailua. Ez dakit, gauza pilo bat, kotxe batzuk ere bai, jende super gaztea, kriston kotxeekin. Beraz hori ere bai harritzen du, ez? Eta, pisukideak ere bai, bazegoen portugues bat, baina ez nuen inoiz ezagutu, zeren ez nuen inoiz ikusten, etxean. Osa, zeundeten zu, Miriam, eta portugaleko... Bazen duples bat, orduan, bageunden James, bazela Poloniakoa, Adam, eta portuguesa ez dakit nola ditzen zen bizi zen, Miriam eta nik. Eta portuguesa bizi zen, bazeukan bere logela, nire logelaren ondoan, konpartitzen genuen pareta. Baina, ateratzen zen beti, jendea, ez geundenean hor ez dakit edo sukaldean edo horrela. Eta zuen sozializatu nahi zuekin. Ez, baina inorrekin. Gero, bai, etortzen zen batzuetan bere neskalaguna, baina eskatarraroa guztia. Horregatik esaten dizut, bazegoela hor, baina ez zuen gurekin egon nahi edo ez dakit. Eskatarraroa. Nahiko tipo arraroa. Bai, tipo arraroa zen. Agian jendea ez da hain arraroa, baina tipoa guztiz. Batzutan ez daukagun esperientzia... Claro, bai, generalizatzen dugu, Bai, baina, bai. Os nossos corações a Coimbra dos doutores, para nós os teus cantores, na fonte dos amores és tu. Coimbra, maldição de sonho e tradição, o lento é uma canção e a faculdade, o livro é uma mulher, só passa quem souber e aprende. Eta, miren, adibidez, gastronomia aldetik, zenolako gauza jaten dituzten, zenolako gauza dira tipikoak? Portugalen tipikoena bada francesina. Francesina? Bai, badela sandwich antzeko bat, eta badu barruan bizka denetarik, ez? Chorizo, badu ere bai xerra, badu gazta, badu... Wow, potente. Bai, gauza pilo bat, ez dakit zer daraman horrela, baina, Zehazki, baina... Oso gozoa dago, baina behin jateko eta, konpartitzeko ere bai. Bai, betetzen zaitu, goian arrautza frijitua eta salsa berezi bat, badela pixka bat pikante, eta gero patata frijituak, platerran, eta hori da francesina. Oso gozoa, baina betetzen dugu pilo bat. Gehiegi. Eta francesina, kuriosoa izena, ez? Francesina, frantzes, ez? Bai, ez dakit nondik datorren izena, baina hori da berez, berez, badira tipikoenak Oporton.
Oporton. Bai, baina, bueno, leku guztietan daude, edo zein lekutan, jandezakezu frantzesina bat. Gero, unibertsitatean, jaten genuen, egun askotan, Koinbrako unibertsitateko bufetan, zer emazen super merkea, adibidez, uste dut, ordaintzen genuela 2 euro eta 2 zentimo, jateagatik lehendabiziko platerra, bigarrena, postrea, Ostras! ogia eta gero ura. Eta haine merkea izatearena da unibertsitatea zelako bufeta, osea, unibertsitateko bufeta zelako eta zuek, ezagit, horrelako diskonturen bat zeneukatelako, edo generalean... Edo nork joan zitekeen bertara bazkaltzera, eta jazta, zu jartzen zinen hilaran, eta listo, ez zuten ezer eskatzen, ez karneta, ez ezer berezik. Eta bazegoen ere bai, beste, justo, egia da, ez zela, hemen joaten zara unibertsitateko publikoko atetxera, eta badago dena, ikusten duzu dena, gutxi gora bera, berria, koloreduna, han, zirudien, zegoela pixka bat, ez dakit, utzita, super zaharra dena, baina, bazegoen bete-beteta, egunero, eta askotan, esaten genuen, ateratzen zaigu hobeto ekonomikoki, ona etortzea egunero. Sukaldatzea baino, Sukaldatzea baino, batzutan bai. Eta, ez bagenuen ezer bazkaltzeko, edo elkarrekin bazkaldu nahi baldin bagenuen, edo, portugesa baldin bagenuen justo klaseata gero, hartzen genuen hor zerbait, guztiok elkarrekin, eta egoten ginen hor super gustora, bai. Eta giroa adibidez, nolako giroa dago kaletan? Esan duzu, nahiko jende anitza dagoela ez, internazionala? Bai, giroa nahiko ona, egia da, bakoitzak badoa pixka bat bere airera, ez? Guk elkarrekin geuden eta kuadrillak badaude elkarrekin. Eta bai badela giroa orokorrean jai giroa, ez? Erasmus pilo badaude, eta azkenean Erasmus gehienak hori egiten duzu, ez? Jai moduan zaude, gauzak ezagutzen, jendea ezagutzen, eta adibidez gauean, egunero badago zeuden tabernak irekitak, egunero joan zinen edozein diskotekara, bazegoen bat, NB deitzen zela, egon ginen noizbait, baina ez ginen askotan joan. Egin genuen gurea taberna bat. Egin zenuten zuena? Gurea, bai, egin genuen zen, joaten ginen betiara, oroitzen dut Kristina, lagun batek, insistitzen zuela pilo bat, guazen kabido, deitzen zen. Guazen kabidora, badagoela superondo, esan didate, no seke. Bai, joango garela, eta ez ginen joaten. Eta, igual hilabete bat geroago, hilabete terdi, joan ginen lehendabiziko aldiz, eta esan genuen, ostras! Baina, esan dizue, badela kristona, eta, claro, eskatzen duzu gainera zu musika. Bai, kamareroak, edo... Bai, zerbitzariak, baziren super jatorrak. Eta, hor, ere bai egin genuen, zeukaten kamiseta bat, tabernako kamiseta bat erosteko. Eta erosi zenuten, noski? Erosteko bark, ez, irabazteko. Egin zenuen txupito batzuk edan, eta edaten baldin bat zenituen, oparitzen zizuten kamiseta, baina txupitoak ziren kristonak, batek bazuen, ez dakizen bozka tabaskoarekin, adibidez, baziren potenteak. Egia esan nik egin nuen trampa pizka bat, baina, kamiseta hor daukatetxean, Osea, hori izan zen zure helbururik nagusiena, taberna hori ezagutu zenuen. Eta ni egon nintzen bakarrik 5 hilabete, erdi, baina urte osoa han egon zirenak, irabazi zuten ere bai, bigarren kamiseta bat egin zutena, beste kriston. Eta bai hori, orokorrean kalean, badago hori, giro ona. Adibidez, polizia, bada, horrek ere bai, arreta deitu zitzaidan zen, joten dira kamioneta oso zaharretan,
ez daukate inongo segurtasunik, adibidez hemen ikusten badituzu nazionalak, badituzte pixkat blindatutak eta badute hor aurreko aldean segurtasuna, ez? Hangoak ziren furgoneta supernormalak, polizia oso normala, eta ez zegoen, ez dakit. Giro baketsua, ez? Giro nahiko baketsua, bai. Egia da, uste dut, beste diskoteka batean, egon zela... Liskarren bat? Baina tiroteoa izan zen. Tiroteoa, bai? Hori kontatu ziguten badirudi, gainera egia zela, Zegero igual tipo baten berrietan edo sartu zen, bota zuten, eta, bueno, kanpoan zegoen seguratari bota zion tiro bat. Ez zuen hil, ez da zer, baina... Eta horrek, elitu ginen superarritutak, zen normalean ez zegoen... Nahiko leku baketsua lasaia zen, ez? Zentzu horretan. Bai. Orduan liskarrik eta ez zenituen somatu? Ez, bat izan genuen, kuadrillako batek izan zuen beste portugues batekin, egia da, izan zela bestearen aldetik, atentzioa deitzen denbora guztian, eta, azkenean lagunak haserretu zen, eta egon ziren hor, liskarra izan zuten, ez? Eta joan ginen guztiok, defendatzera eta, banantzera ere bai biak. Eta hortik aurrera ere bai, zen bagenuen kuadrilla bat, baina bazeuden beste batzuk ere bai lagunak zirela, baina hortik aurrera egin genuen guztiok super Pina handi bat, ez? Pina handia, bai. Estua. Bai. Baina, hori izan dugun liskarra orokorrean. Gainontzekoak gauza honak. Bai, oso onak, bai. Eta adibidez, familiatik kanpo zaudenean lagunak bihurtzen dira, edo ezagutzen duzun jendea, bihurtzen da horrelako... Bai, familia, bihurtzen da, familia, bai. Eta antolatzen genituen, ez dakite, afariak, ez bakarrik gero farraz joateko, baizik eta lasai egoteko, ondo egoteko eta hori, ere bai antolatzen genituen eta bai, sentitzen zara familia artean. Bai, eta garrantzitsua da, ez? Oso giro polita izan genuen, guztion artean, eta oraindikan batzutan hitz egiten dugu WhatsApp eta hori, badugu hor pendiente hor... Nonbaiten geratzea edo? Nonbaiten geratzea, bai, baina, zaila da, zen bakoitzak ere bai, badu bere bizitza, bere lana, eta bai, baina, Zezu joan zinen duela 5 edo 6 urte, ez? 5-6 urte, bai. Ordua, pasatzen da denbora super azkar, eta han ere bai, gero pasatu zitzaidan denbora oso azkar, naiz eta lehendabiziko egunean negarrez egun osoa, gero egia da... Gauzak asko aldatu zirela, ez? Aldatu ziren pilo bat, bai. Gero igual ez zinen bueltatu nahi, ez? Ez, bueltatzeko ere bai, hemengo jendea ikusteko eta egoteko hemengo jendearekin, banituen ere gogoak. Naiz eta kanpora joan, ez? Eta denboraldi bat han pasatu, gero etxera bueltatzerakoan, familia, lagunak eta zure betiko benetako jendean egongo dela, ez? Bai, nire izebak, osabai izebak eta gurasoek, eta nire anaia ere bai, faltan bota ninduten pilo bat, zen egia da, molestatzen dudala pilo bat jendea, eta, jaten zarenean, nabaritzen da hor... Zure falta, ez? Falta, bai. Egia da, pixkat, ez triste, baina ez dakit, melankolika edo, ez dakit, jartzen zarela, igual egiten genuenean bideo-deiak edo... Ez dakit, baina, bai, orokorrean bueltatzen zara eta gauza guztia... Bueltatu nintzen, behin baino gehiagotan. Behitu? Bai, Eguberritan, eta gero beste behin bueltatu nintzen, izan zen Relampago, zeren nire izeba mode eta nire osaba Juanra egiten zituzten 20 urteak, edo 25 urteak. Eskondutakoak, bai. Eta ez egiten ezer eta etorri nintzen sorpresa bat ematera. Eta polita izan zen ere bai. Ze guai. Horrek ematen dizu ere bai, gertu egoteak, ez? Noski, bai, naiz eta kanpoan egon, eta zure bizitza eta beste leku bat deskubritzen aritu, ez? Etxetik gertu egotearen. Bai, noski, bai. Oso, ondo. Eta zer izan zen bidaia horretaz ikasi zenuen gauzarik, hola garrantzitsuena, edo zer keman zizun bidaia hori? Begira, ikasten duzu, nire kasuan gutxienez, ikasi nuen, nirekin beti nik egongo naizela. Osea, jendea posible da joatea eta etortzea eta horrela, baina zurekin beti zuk eta konfiatu behar duzu jendearengan,
baina hori, zurekin beti zuk zaudela eta maitatu zarela, pilo bat, eta, bueno, eta izan behar duzula ere bai, autokontrola, lehendabiziko egun horretan, bakarrik gelitu nintzenean, pentsatu nuen, baina, bueno, ez ere egiten dute hemen, Ja, ez naiz bakarrik egoteko... Noa, eta, bueno, pues, pentsatu behar duzu, ez, eta ere bai, hori, gelditzeko gauza berriak ezagutzeko, pixka bat indarra atera behar duzula edo motivazioa, eta, bueno, ez zitzaidan faltatzen hori, baina ez dakit. Badirudila horrelako bertigo edo gauza oso beldurgarri bat dela, baina gero benetan ez dela beldurgarria eta... Ez da, gogorra... Oso aberasgarria dela baita ere, ez? Super, oso aberasgarria, eta horregatik, gomendatzen diot mundu guztiari horrelako esperientzia posible badute bizitzea, egiteko, zeren bestela, gauza, ez dakit, hori esaten dizu dela, ez? Ematen dizu aukera, zuk hobeto ezagutzeko eta esateko, ostras, pentsatzen nuen, nintzela... Modu honetakoa, baina eskere bai naiz modu honetakoa, ez? Eta flexibilitatea ere bai jendea ezagutzeko, eta, bueno, horrek ematen dizu, ez? Kanpoan egotea, bakarrik egotea, eta sacarte las castañas del fuego. Bertan ere bai, ikasi nuen aurreztea, aurrezteko bai. Zere, bueno, hemen nintzen, ez dakit, nintzen tomate hartzea, eta beti, gurasoek ordaintzen dutenez, hartzen duzu... Bate izan ordez, 5. Ez, edo, el Orlando, horrelako gauzak, ez, marka batzu konkretuak. Eta bertan, bueno, begiratzen genuen guztia, aldebillo, aurrezteko, bai. Noski, eski azkenean, igual, urte horretan, naiz eta ikasketen arloan igual asko ez ikasi, gero, zure burua ezagutzera hori, bakarrik bizitzera, gauza horiek ere dira oso baliogarriak, ez, gure bizitzan. Bai. Batzutan ikasketak baino baliogarriagoak. Bai, eske, klaro, joan bartzara, supermerkatu batera, eta, bueno, pues, igual hasten zara, horrela gauzak hartzen, begiratu gabe, baina gero esaten duzu, ostras. Ez zara kontziente, ez? Gainera nik, klaro, eramaten dituen kontu guztiak, libreta batean, guztiak, eta egiten nuen, hilabete bukaeran egiten nuen kalkula, eta esaten nuen, gastatu dut hau, pues kontuz. Edo, bueno, pues, hilabete honetan, superondo, urrengo hilabeterako badut, malgutasun gehiago, ez, edo? Bai, zen, gauza ematen zidan ere, bai, gurasoek, hemendik dirua bidaltzea eta hor gastatzea edo zen gauzan. Bai, juarga egiten edo... Gustatu izan zidan, hori, igual beste leku batzutara bidaiatzea, baina, klaro, horrek ere bai... Mugatzen zintuen, ez, diruaren kontua. Baina ez ezergatik, osea, a ber, deitzen baldin badut gurasoak eta esaten baldin badut, oie, mesedez, sartu pizka bat gehiago, joan margarela, osea, arazori gabe. Baina ez du zure burua pentsatzen zenuen, kontrolatzen zenuen, ez? Bueno, onaino, miren. Bai, hori da. Hau ja da kapritxoa, eta hori horretarako. Eta oso kapritxosa naiz, baina batzuk, pues, bueno, hori. Mila esker, miren, elkarrezetagatik. Zuri, oso gustora egon naiz. Kontatu diguzun guztiagatik. Bai. O lento é uma canção e a faculdade. O livro é uma mulher, só passa quem souber e aprende-se a dizer saudade. É uma mulher, só passa quem souber e aprende-se a dizer saudade. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.